Heldu programaren 3. edizioaren amaiera jardunaldia eginda abenduaren 16an. Eibarko udaleko garapen ekonomiko, enplegu eta berrikuntza sailak DBGESA agentziarekin lankidetzan sustatutako programa da Heldu. Eta Eibarren ideia berriak eta negozio lerro berritzaileak testatzea eta balioskotzea da bere helburua. DBGESaren ondoko inkubagailuan egindako pitching dayan 5 proiektu desberdin aurkeztu dira. 2 industria sektorekoak, bat fintech eremukoa eta beste 2 zerbitzuen sektorekoak. Ni eta nire lankide malen artean indou ari gara eitzen finantza pertsonalen aplikazio bat. Ez da izango aplikazio bat bakarrik, baizik eta bebai zentrauko da gara asko komunidade bat eitzen edo pertsonek alizeteko euren dirua ondo kudeatu, baina ondo kudeatziaz aparte edukatzia bebai nahi dugu eta artikulo desberdinak edo emon, elkarrizketak eta planteatu eta holako aplikazio integral bat moduan sortu edukazio finantzeruan inguruan. Bueno, mi proyecto se llama Blailab, es una academia de diseño, arte y tecnología en el que se trabajarían las metodologías STEAM, Repairing, Do It Yourself y muchas más. Son metodologías basadas en aprendizaje por proyectos y estaría destinado a niños y niñas de primaria y adolescentes de secundaria. Nere proiektua da kontsultora industrial bat, ingenieritzako kontsultora bat, eta hemen hornitzaileen gestionari buruz eitzen da, hornitzaileak aurkitzia, hornitzaileak lantzia, eta horrek daroian kudeaketa guztian laguntzia, ez? Eta gero aurrera hobe bai, pixkat ingenieritzako integrazio teknologikoekin lan egiten da bai, nire proiektuarekin. Ideia edo proiektu bat duten pertsonek bera zehazteko, kontrastatzeko eta abian jartzeko beharrezkoak diren tresnak edukitzea da programaren helburua. Gure asmoa eta helburua da ekintzailetza bultzatzea, ekintzailetza gainera ekintzaile berritzaile bat, ekosistema berri bat Eibarren eta suposatzen da programa hau bai elkarlanea egitea bai DBGESarekin eta beste agente batzuekin ekintzailei bultzatzea eta enplegu kalitatezko enplegua sortzea Eibarren. Programak irauten duen 3 hilabeteetan proposatutako ideien bideragarritasuna aztertzeko eta bermatzeko beharrezkoak diren alderdi guztietan sakondu da. Helburua izan da balidatzia eren ideia negozio bat, tutoretza eta asesoramentuko klase eta pertsonalizatutako tutoretzekin. Eta feedback eta oso positiboa jaso dugu, azkenean sinergiak sortu dira bai beraien artean zein aholkulariekin, eta oso pozik gaude aurtengo edizioakin. Niretzako helduk eman dozkun gauzarik onena izan da atentzio personalizatu hori, ez? Konsultore bakoitzak eduki da bere aportazioa edo eta guretzako kriston baliagarria izan da oso era pertsonalizatu batian egin dozkue berba, oso era gertu edo gertutasun hori transmititu dozkue denbora guztian eta guretzako bai oso baliagarria izan den beste gauza bat izan da gainera eukidaben flexibilitate hori, ez? Egun baten egoteko, beste egun baten egoteko, oso era oso gertutasun handi batekin edo gerturatu dira guregana. Me ha ayudado muchísimo a concretar muchos de los aspectos que se refieren en cuanto a negocio, ¿no? Porque al final venimos de unas disciplinas que no trabajamos las finanzas, ni trabajamos los tiempos, ni trabajamos toda esa planificación que has de tener antes de abrir un negocio, y Heldu me ha ayudado muchísimo en ese sentido. Heldukin ideia batekin etorri nintzen, baina ideia hori oraindik landu behar da, orduan Helduk ideia hori lantzen, sakontzen lagundu dozta, eta batzutan arlo finantzeruetan eta
arlo marketingeko arluan, horren beste kaso askorikan ez dotza dana egin edo horren beste ez nebana ulertzen, hori laguntzen, kudeatzen eta hori lantzen lagundu dozta, eta egia oso laguntza ona izan da. Lan hau egiteko, ekintzaileek talde prestakuntza jaso dute programaren hasieran, eta hortik aurrera, hainbat arlotan esperientzia handia duten adituen eta erakunde espezializatuen aholkularitza personalizatua izan dute. Gainera, berrikuntzan oinarritutako komunitate ekintzailea sortzeko espazio egokia izan dute prozesu osoan zehar.